Bideo honetan azalduko dutzu zelan ebatzien ekuazio razionalak ikurren taularen bitartez. Aurreko bideoan azaltzen eutzuen bigarren mailako inekuazioak zelan ebatzi, metodo desberdinekin. Bat esan zuzen errealean kokatzea, ikurren taula eta gero metodo grafikoen bitartez. Jarraituko dugu ikurren taularekin. Eta desberdintasuna zera izango da. Aurreko inekuazioetan bakarrik ateratzen genduzan, ekuaziotik ateratako emaitzak. Honetan beste gauza bat egin behar dugu, eta da, kontutan izan, izendatzailea inoiz ezin dela 0 izan. Hau gertatu jakube aurretik ekuazioak landu dugu zanean, eta izendatzaileak ikusi genduan ezin direla 0 egin. Guk ezin dugu atera adibidez 5/0 balioa. Beraz, inekuazio razionaletan alde batetik ekuazioak noiz egiten diren 0, eta baita izendatzaileak noiz egiten diren 0. Hasiko gara ariketa honekin. Lehenengo pausua izango litzateke ekuazioa ebatzi. Eta frogatu lortutako balioak ia betetzen da berin ekuazioa edo ez. Orduen. Idazten dugu ekuazio lez. Beste kolore bat hartuko dut. Eta ebatziko dugu ekuazioa. Kontuz hemen. X keniru zati X gehi bat, berdin 0 bada, ebatzi aldugu era desberdinetara. Batzuk planteatuko duzu behar bada izendatzaile komuna biataletan. Ondo. X keniru zati X gehi bat, eta beste aldean X gehi bat ipinezkero, 0 bider, X gehi bat, 0. Beraz izendatzaileak, simplifikatu daikeguz, eta geratzen jakuna da X keniru berdin 0. Beraz, X keniru berdin 0, eta X berdin 3. Hau da, ekuaziotik lortutako balioa. Hau da lehenengo puntua. Eta pentsatuko dugu. X berdin 3 denean betetzen da inekuazioa. Eta horretarako, ordezkatzen dugu hemen, 3 keniru 0. Berdin jata izendatzailean zer dagoan. 0, zati edo zer gauza, 0. Eta 0 handiago edo berdin 0, kasu honetan bai, marratxo daukagulako. Berdintza hor daukagulako. Beraz, X berdin 3 posiblea da. Betetzen dau inekuazioa. Nahi baduzue ipini aldugu hemen, idatzi aldugu kontutan izateko. Bigarren pausua, eta hau barria da, eta gertatzen jaku inekuazio arrazionaletan. Dino, kalkulatu izendatzailea berdin 0 egiten daben balioak. Zertarako? Badakigu balio hauek ez dabela betetzen inekuazioa. Izendatzailea ezin dalako inoiz 0 izan. Hau ezin da 0 izan. Beraz, planteatzen badugu, dinogu, bigarrena. X gehi bat ezin da 0 izan, eta idatzi aldugu horrela bebai. X gehi bat ezin da 0 izan, eta hor kontemplatuta dekogu izendatzailea desberdin 0. Beraz, X bardin minus bat. Idatzi aldugu horrela, eta ia badakigu X berdin minus batek ez dagoela betetzen. Orduan, zer egiten dugu orain? Bi balio horiekin eroaten dugu zuzen errealera. Orduan, irudikatzen dugu zuzen reala eta kokatzen dugu. Minus bat, bi balioak. Eta 3. Eta lehengo bigarren mailako inekuazioetan bezala, inekuazioa razional hau deskonposatu beharko geunke faktoretan. Kasu honetan badaukagu, ezin dugu deskonposatu gehiago. Beraz, idatzi egiten dugu faktoreak. Kasu honetan zatiketa bat da. X ken 3, X gehi bat. Eta hemen idatzi ingo dugu X ken 3 zati X gehi bat. Zer nahi dugu? Inekuazioaren balioak izatea positiboak. Hori ikusten dugu hemen, desberdintza honek esaten duzku. Beraz, guk ipiniko dugu hemen, kontutan izateko, positibo bilatzen dugula. Sotzen dugu taula. Orduan esan dugu. X 3 betetzen dagoen ekuazioa? Bai, ze 3 ken 3, 0 da. Eta 0 handia edo berdin 0. Beraz, hau ipiniko dugu punto potoloa adierazteko 3 betetzen dagoela. Eta minus batek, ez da betetzen, behiratzen dugu hemen, eta badakigu izendatzailea ezin da 0 izan. Beraz, X minus bat denean, ordezkatzen badugu hemen, minus bat gehi bat 0 da, eta ezin da izan. Beraz, hemen utxune pintzen dugu. Orain, aurrekoetan bezala hartzen dugu binomio bakoitza eta ordezkatzen dugu
tarte bakoitzean, ea zer gertatzen da. Orduen dinogu. Minus infinitotik minus batera. Ordezkatzen dugu, balio bat adibidez, minus 10. Minus 10 keniru, minus 13. Beraz, negatibo. Minus batetik irura hartzen dugu beste balio bat, demagun 0. 0 keniru, minus iru. Beraz, negatibo. Epa, punteroekin eta boligrafekin nazten apurbet. Bueno, ikasiko dugu. Vale. X berdin iru denean, ordezkatzen dugu, eta egiten da 0, beraz, ipinaldugu hemen pista bezala 0 bat. Jakiteko hemen 0 egiten dela. Eta hori azkenean izango dela muga bat negatibotik positibora. Bai? Ordezkatzen badugu balio bat irutik plus infinitora, izango da. Adibidez, 8 keniru, 5. Ordezkatzen badugu positibo. Vale? Bueno, gauza bere egingo dugu beste binomioarekin. Apurbetariñago. X gehi bat, lehenengo tarte honetan, adibidez, minus 5, minus 5 gehi bat, minus 4. Beraz, hemen ipiniko dugu negatibo. Urrengoan, minus batetik irura, 0. 0 gehi bat, positibo. Eta irutik plus infinitora, adibidez, 100, bai, ordezkatzen badugu, bihurtzen da positibo. Vale, orduen, esan dugu. Minus, esan dugu plus, eta esan dugu plus. Claro, minus bat denean, hemen egiten da 0. 0 hau ipinaldugu pista bezala. Bueno, orain, kasu honetan zatiketa ingo dugu. X keniru zati X gehi bat, minus zati minus, plus. Minus zati plus, minus. Eta plus zati plus, plus. Beraz, gu bilatzen genduanaz positibo, emaitza izango da. Tarte hau eta tarte hau. Irudikatzen badugu zuzen errealean, izango zen tarte hau, hemen utxunea, hemen bai, eta tarte hau. Eta hori, idazten badugu emaitzalez, izango zen X barne, minus infinitotik minus batera, eta esan dugu minus batean ez, beraz, zuzen erdi irekia, bil, eta orain, irutik plus infinitora. Infinito betikakoagaz, eta iru kortzete. Barnean dagoelako, beraz, zuzen erdi itzia. Vale? Eta hau izango litzateke emaitza. Vale, urrengo bideo bat egingo dut ariketa gehiagorekin. Bueno, ondorioz, inekuazioa razional bat ebasteko jarraitu behar dugu zuan pausuak hauek dira. Lehenengo, ekuazioa ebatzi, eta hortik ateratzen dugu zan balioak, kasu honetan izan da X berdin iru, eroaten dugu zuzen errealera. Gero, izendatzailea kalkulatzen dugu noiz egiten dan 0, dakigulako izendatzailea ezin dela inoiz 0 izan. Beraz, kasu honetan zan X berdin minus bat, ezin da izan, eta eroaten dugu zuzen errealera. Gero, balio horrek hemen eta aztertu ea eurek betetzen daben. Kasu honetan daukagu. Iruk bai betetzen dagoela inekuazioaren ikurrak horrela dinoskulako, eta minus batek ez dau betetzen izendatzailea inoiz ezin dalako 0 izan. Desberdintzen duguz bi egoera hauek. Urrengoa, taula betetzen dugu ikurrekin, eta azkenean emaitza ateratzen dugu. Vale? Kasu honetan, bitarte hauek dira. Bai? Vale, orduan. Ipinotzu eta grafiko hau, apurbet ulertzeko, bai? Hau da, gure inekuazioa eta funtzio bezala, idazten badugu, i bardin X ken iru zati X gehi bat geogebran, ateratzen jakun funtzio hau da. Bai? Orduen, funtzioa beti existitzen da, puntu guztietarako existitzen da puntoa, bai? Beti X guztientzako existitzen da bere bikotea, bere ia, bai? Bere ordenatua, baina hemen ikusten dugu salto bat dagoela, bai? Jauzi bat dagoela. Vale, hau, oneri deitzen dutzegu asintota, ikusiko dugu aurrerago. Zer gertatzen da hortzei, marrasten badugu hau zuzen hau, ikusten dugu hor, funtzioa hurbiltzen dala, baina inoiz ez dago ikutuko. Ze puntuan da? Bada, X berdin batean. Ez X berdin minus batean, barkatu. X minus batean, ordezkatzen badugu funtzioan, hau egiten da 0. Eta ezin da izan 0. Vale? Beraz, minus bataren oso balio hurbilean, hau da, minus bat
0,00000000000 batean, hau da hemetik, eskerretik, bai, funtzioak bai hartzen dago balio, izango da, oso balio handia, vale? Positiboa. Eta minus bataren eskerretik hurbiltzen